Berriro hemen, Katxalin. Azterketara etorri zara. Ederki prestatuta nago, asko ikasi dut. Uste duzu prestatuta zaudela. Iruditzen zaizu lan asko egin duzula. Eta pentsatzen duzu gaindituko duzula, baina ez, Katxalin. Ez duzu lortuko. Oso zaila da zuretzat. Ezinezkoa da. Euskaltegian esan dizute oso azkarra zarela. Asko dakizula, baina ez, Katxalin. Inozoa zara. Ez duzu ezertarako balio. Ez duzu inoiz gaindituko. Gehiegi da zuretzat. Ezin duzu, Katxalin. Ez didazu beldurrik ematen. Asko saiatu naiz. Etxerako lanak bete egin ditut. Zu ez zara irakasle ona, arroputxa zara. Impresentable hutsa. Txirrita euskaltegian ziria sartu dizute. Utz ezazu, Katxalin. Oberena da, Katxalin. Joan zaitez etxera eta utzi pakean. Hemen, inoiz ez dizugu emango bigarren perfila. Beste tatxele batekin saiatuko naiz. Aio, Pelaio.